Kaixo, Miami gaude, Jackson Memorial ospitalaren atarian. Hemen egiten dituzte Miamiko PCR proba gehienak. Floridan ala ere egoera ez da horren txarra. Kutsatze tasa 5%-aren bueltan dago. Beste kontu bada estatu batuetako egoera. Herrialdea ia iritsia da 9 milioi kasura, eta azken bi asteetan 40% egin dute gora kutsatzeek eta 14% hildakoek. Zenbait estatutan egoera okerragoa da. Wisconsinen adibidez, behin-behineko erietxe bat jarri behar izan dute ospitaleak beteta daudelako. Horrez gain, hildakoak 112% egin dute gora azken egunetan. Guzti hori Halloween festaren atarian, non hemen ohitura duten etxeetan bildu eta jaiak egiteko. Adituek ohartarazi dute arriskutsua izan daitekeela hori, eta eskatu etxe barruetan biltzen direnei mesedez musukoa erabiltzeko. Ikusi beharko da egoerak nora jotzen duen hemendik aurrera. Ondo izan.